luke oheratu du. Orduan, azken honek, interesez beteta mintzatzen azten da. Ama, nolakoan nintzen ni jaio nintzenean? Deitu, Mikel, mundu honetako pertsona guztiekin gertatzen den moduan, jaio berria zinenean, heldu gabeko fruitua bezalakoa zinen. Eta zer izan nahi du honek, ama? Nire zabelean 9 hilabete igaro ondoren, jaio zinen. Zure lehenengo urteetan, asko hasi zinen, eta ia-ia konturatu gabe, mundu honetako sekretuak ikasi zenituen. Eguzkia, hartzen duen eguzkilore baten moduan, bizitzari aurpegia eman zenion. Zeinzu, zoriontasunaren islada zinen, kolorez eta betasunez beteriko izakia. Komuna mariposa, emprender el vuelo, tu, hijo, naziste libre. Eta zer gertatzen zaigu izaki hori? Azten garen enean, gero eta gehiago aserretu eta tristetzen garela? Y al crecer, ¿dónde se queda el espíritu libre que tenemos adentro? Askatasunean, esten, usten ez baituen eskola eredua. Los roles, estereotipos impuestos por la sociedad. Gazteen, aldeazpen libre esa. 8 horas de trabajo. Baliabide naturalen suntziketa. La represión de las fuerzas de seguridad del Estado. Disculpa. Guztien inposaketa, lakarte, gizonezkoen eta emakumezkoen arteko ezberdintasunak, el kontrol sozial, gazteen gaineko helduen inposaketa, horiek dira gu iluntzen gaituzten gauzak. Bale, bale, ama, unertu dut, ez dago dudarik. Zer uste duzu orain, Mikel? Dena salduta dagoia da, ez dago zer eginik ustelkeriak guztietako gizarte honetan. Ea zer uste dudan? Uste dudana da, hori ez dala bizitza bizitzeko ikuspegia. Guk ez dugu besteen kakazarra jasan beharrik. Bada guzti hori buelta emateko garaia. Aski da! Zapaldua izan ondoren, berrizazio egiten den lorea bezala egingo dut nik. Baina lasai ama, ez bainaiz bakarra izango bide honetan. No dejaré que apaguen mi luz. Y seguiré siendo un espíritu libre. ¡Abai! Eta nor lagunduko zaizu, Mikel. Nor izango duzu bide lagun. Oraintxe bertan aurrean dauzkadan gazte guzti horiek lagunduko naute. Todas vosotras me ayudaréis. Haiek baitira, benetan Lizarrako jaiak antolatzen dituztenak. Eta izango balute, Buiko jaiak ere bai. Beraien bakari, beste inoren laguntzarik gabe lortzen dute guzti hau. Última alternativa. Lizarrako gazte asamblada. Ekologistak marcha. Karakol banaketa. Ikaslea bertzalea. Aekako laguna. Ernai. Bilgune terminu.